konzentratzera etorri gaitezke. Agertatuko balitzen momentazoa, monjauei eskaintzea txapela osoa. Txapela ordea, ez dirudi baina da hain transgresorea. Ez dirudi baina da hain transgresorea. Klausura konbentu bat guri irikia, hemen hasi dezute iraultza txikia. Jefari eman behar horren beste musu, Euskadi irratitik alaitzen gaituzu. Euskadi irratitik alaitzen gaituzu. Hautatzeko tortilla eta postre gorenak, lehiaketan oik ziran epaile honenak. Baina erruzkinetan asmatzea bingo, hainonak inork ere ez ditu egingo. Honintza eroiza jokta ikustean hauek, haunitan horrelako zerbait izan nahi dut. Zuere izango zara eta izan garbi, uniformen gainetik emakume handi. Ta hauen kantak sarri famatu dituzte, erreleboa pasa zentzungo nituzke.